Goizten etxego. Arratsaldeon, ongi etorri ja dauneko ohikoa bilakatu den ekitaldi honta. Azkenengo urtietan bezala, hemendia Zumaiko arraunlaiak ohiko aurkezpena egiten, herrian aurrean. Traineru denboraldia hastiar dago, eta bueno, ez da txarra izaten, herria eta arraunlaien arteko nolabaiteko lotura hori indartzia, eta horta goitea ekitaldi hau bestiak beste. San Miguel Liga bihar bertan hasikoa Bordelen, han izango da Zumaia, hor dauzkazue, bihar Bordelea jongoian arraunlain multzua eta entrenatzailea. Emakumezkoak Gioxo hasikoia, ekainan 25an, Gipuzkoako ligan, hauek amendia, arraunlain multzua eta entrenatzaileare bai. Konturako zinaten, iazko aldian arraunlaiko kopuru gutxi jo daula, ze lehen gortian 3 talde ateazian, mutiketan bigarren taldia zeolako, aurten ezin izan datea bigarren taldia, eta orduan azkenian izango ja neskatan emakumezkotan talde bat, eta gizonezkotan beste taldia. Horrek eragina izango, herrian izango ja estropetan. Lehen gortian 3 izan zian bezala, aurten 2 izango ja. Eta fetxa dira, mutiena izangoa zainazio egunean, uztailan 31an, San Migueliako estropa jokatukoa. Eta 21 egun lehenu uztailan 10an, emakumezkoen estropa Gipuzkoako ligan baitakua. Urtero gauza be esatet, eta gaur tokatzea desatia, arraunlaiak amenoteko dudik gabe behaiek ezinbestekoa dira, entrenatzaileak ezinbestekoa dira, baina behauek amenoteko asko errazteu babesliak eta izatia. Hor taula batean ikuste dituzue, babesle nagusiak klubekoak, eta eskarrak eman amendikan. Altunai Uriai, Agerre, Zalegi Jatetxia, Zumaia.net, Banko Mediolanum eta Kirol Jokoa. Hoiek gabe, elitzake posible izango kluba aurre eramatia. Taldien aurkezpenean, ja buru belarri sartzeko, gizonezkoak inaziko geha, bihar bertan hastialako liga. San Miguel Ligan 6. denboraldi egingo aurten Zumaiak, 2006an segidan gau liga hortan, eta bueno, ez da esan berrikan 6 urte jarraian liga berdinean damakin taldia, egonkortuta dagoela liga hortan, ez? Urtez urte, geotan maila hobia daka liga horrek, eta gure arraunlaiak haidi erakusten maila horren pare badaudela, bestela heliak liga hortan egongo. Aurten gainea, nabarmentzeko ezaugarri bat badaka talde horrek. 21 arraunlari dira, 2 patroia kontuan eukita, eta 21-etikan 18 arrobikoa dira, arrobilan bertan, kanteran bertan hasitakoak. Eta hori posteko datua da. Gehiago luzatu gabe, aurkezpenak egin hasiko naiz, eta arraunlaien lista hauxe da. Txatxa Akarregi, eskua altxagola dugu egin. Joseba Aristi, Odei Arrizabalaga, Jon Badiola, Ibon Basterretxea, Xipri Elorta, Jose Manuel Elorta, Mikel Etxeberria, Jokin Gijarro patroietako bat, Ipar Gartzabal, Josu Lete, Erik Mendizabal, Mikel Olazagazti, Josu Goza, Unai Oza, beste patroia, Iker Peña, Unai Zalegi, Iñaki Unanue, Josu Uranga, Xavier Urresti, eta Urtzi Zabala.
hauek dira 21 arraunlai San Miguel ligan hiliko janak, baina beste batzuk ere indute udazken osua, negu osua eta udaberri osua ere bai, behaiekin batean entrenatzen, eta bueno, danentzako leku ikan etxeunez, baina hoien izenak merezitu aipatzea. Azkenean talde bada, talde lan egin due, eta hoien izena dira Francisco López, Unai Gómez, Jon Martín, Josu Goiogana, Ugaitz Etxabe, eta Asier Arrizabalaga. Eta ezin aipatu gabe utzi Ander Anton. Entrenatzaile lanetan aurten aurpegi aldaketa dago. Bueno, aurreko urtetan Luxietan etortzen aurkezpen eta orduan, bueno, aurpegi berri badakau. Xanti, etorri, Xanti. Xanti Zabaleta dezu hau, hori jokua, 2005an San Miguel Liga iozan kuadrei hartan hementzan arraunian, eta beak hartu du 30 urte luzetan ehundoko lan hona indun Luis Mari Luxia Olazta gaztin lana, bea hemen ez dago, etzako gustatzen olako ekitaldiak eta nik uste Messi hula txalo handi ba Luxiak nola baita eskertzeko indako lana. Xanti, motxian, ze espero deko, ze nola ikusten dek aurtengo jarduna? Bueno, reta handi bat da, kuadrilla gaztia daukat, lanen oso jatorrak dira, asko aplikatu dira, eta, bueno, ilusioekin goaz eta segiru dezan dugundan emango dugula, eta, bueno, ea noian aiatzek gara. Hain du ezerreten ezin detein, porque aitzai gustatzen egin zia, ezin datana hain kompetizioa garriko dugu bere likun, da, esperantzekin gaude. Esan beharrekan ez dago, neguan segulako lan hain duela, ez mutila? Bai, nahan gorra indute, karentzia asko egen euskan, eta, bueno, karentzia horiek pixka gutxitu ditugu, oandikan teknikoki asko falta zaigu, baina, bueno, pixkanaka pentsatzen zartuko gala ritmo politan da, a ber. Neguko estropetan da Udaberriko lehenko mutriluko estropan maila hona emantzun, trinauak, oain maila hori bihartik aurrera erakutzi berko, ez da? Bai, ala da, neguko emaitzak eta baita mutrikoak egin duna da pixkate molalti mutriak hasi gehiago, eta siniste aso, bueno, egon gelaik egula trainero handikin bateara, ez? Eta, bueno, animo, mutilak. Ja, haitu zo ez, animo, txalo bero bat, bai xantiri bai arraun lai danak. Eta, bueno, emakumezkoen taldiena joko dugu hain, hauek Euskotren Ligan, Gipuzkoako Ligan eta herrialdeko txapelketan harikoia, eta nola ez Kontxako banderan ebai. Iazko kuadreigatikan batzuk falta dira, beste berri batzuk etorri dira, eta bueno, zerrenda aipatuko ditut, ez? Dan batzuk falta dira, baina izendanak esango ditut. Aintzane Urbieta, Maite Amilibia, Irati Zubieta, Enagitz Alkorta, June Aranbarri, Atzegin Odrezola, Leire Antia, Nagore Osoro patroietakoak, faltada, Naiara Perez, Maider Urrieta, beste patroia, Mirani Ibarguren, Natalia Díaz, Oiana Erpizia, Olaz Agirre Gaviria, Ana Mari García, Elizabeth Pescador, Ierni García, Maika Rodríguez, Leire Alcala, eta Nerea Horena. Hauen entrenatzailea Jose Enrique Manterola izangoa. Azkenengo urtetan Josua Urbietak ere lan bikaina indako aurten beste zeregin batzuta pasadeu. Eta Kikek hartu dio ordezkoa. Urrutira aldein ditan pilaia moia bazterrea juntzait. Orduan, oiana, pertepzio bai hortikan, o...
A ber, baten bate gertetzeko modua zein egiten. Ez dela mikro sartu eta harrapatzetena, Ahora atzegin, torre pixka. Ten pixka. Talde hon. Zazarra honekin, Ez, pixka, bueno, xantiri galdetu duten berdina, ez? Ze aurreko uzpenekin, ze espero ez du aurtengo denboraldia? Lehenengo gure lan ondo egin da, gero xantik ezan duzela kompetizioa gure lekon jarriko dugu, baina lehenengo postutatik gertu egotia espero baina ikusi ba. Hoi da, kuadrilla, ez dakit, erdilla o berrilla da, ze eman lezkezu, Eman beti honera ez. Gero, bueno, bloke badakago horreko urtetik ondo dena, kasko utzin dugu. Baina, bueno, beste pertsona batzuk etorri baitare arrainean indako dagoena beste klub batzutan da, esperientzia pixka bat. Baina bakarrikan, gu gure blokea egiten, gure ekipoa egiten da, zirba. Helburu zehatzik ano jarri aldezu, Kontxa zarte, zen helburu zehatzez. Kontxan zarte. Gero ikusi ba. Paratzekin, eskerrik asko, animoak, hau ere, txalba handi bat. Bueno, Iñaki Arrizabala alkati hemen daulare aproxatuko du, hitzpari ateako jo. Igual hausi izango ez, alkate izendatu berri zaituenetik aurreneko ekitaldi publikoa, hau ez? Bai, aurreneko izango bai. Ohitura izaten da, ez? Nik hemendikan animoak eman, importantia zerrez, parte hartzia izaten dela, eta, bueno, Zumaia seguru asko horra aurrian ikusiko deula, toki askotan, herria aurrian ikusteko aukera izango deula, eta hemendikan animoak bitaldiei, bai neskai eta bai mutilai, eta ber, horra aurrian ikuste zaituzten du. Animo! Bukatzeko, ekitaldiai bukatzeko eta arraunlaiai entramentua juten lagatzeko, ba hoxe, komentatu San Miguel Ligak urtero atatzeitun aldizkariak tegi banatu dira batzuk, sobratu dira batzuk horri izango dira. Gero bestetikan, klubeko bazkide egiteko aukera zabalikan dago, bazkidein estean hori danak aber animatzizaten, nik uste hau danak horita gehiago mezi huela. Eta hoxe, eskerrak eman etor. Eskerrak eman, etortzeatik handan hoi, eta arrole batek esan egiten bezala, sin falta esateko. Estropeta juteko, nik igorrila jantzita, oso komoda hola telebiztan estropa ikustia, baina animatu, nik igorrila jantzi, eta eskertuko izue, bai talde honek eta bai bestiak, estropeta jutia. Eskerrik asko, haupa Zumaia!